Datorren maiatzaren 14tik 16ra Gernika Lumoko 150 antzesle eta 1600 ikuslek bat egingo dute Liseo Antzokian eskolarteko antzerkiastean. Hauxe da 31. eskolarteko antzerkiasteko egitaraua. Maiatzaren 14an asteartean 2 saio izango dira. 11etan San Fidel ikastolako ikasleak, 3etan Barrutia ikastetxekoak. San Fidel ikastolakoek Osabanatxoren testamentua taula gaineratuko dute, Barrutia ikastetxekoek 6. maila bukatu dut. Maiatzaren 15ean, asteazkenean saio bakarra izango da, 3etan Mertzede ikastetxeko ikasleek guk elkarri hone ginez zuk zergaitik ez izeneko antzeslana taula gaineratuko dute. Eta maiatzaren 16an, sesio bikoitza berriro ere, goizeko 11etan Gernikako Institutuko ikasleek superheroiak izeneko antzeslana taula gaineratuko dute, eta 3etan Zeber Altube ikastolako ikasleek klasikoak guai izeneko antzeslana.